Korrikan, Bizkaian, eskola binean txakurkrosa sustatzeko proiektua da. Korrikan proiektuan, Arrigorriagako Institutuan hezkuntza esku-hartze bat gauzatuko dugu eta 4 saiokoa izango da. Heziketa fisiko klaseetan burutuko ditugunak. Lehendabiziko klasea formakuntza espezifiko bat izango da, bigarren klase batean txakur gabe, maskota batekin, pelutxe batekin, txakurren hezkuntzarekin loturiko ezaugarriak eta edukiak landuko ditugu, eta azkeneko 2 klaseetan praktikoak izango dira, eta hemengo parkean, Mendikosolo parkean aurrera eramango ditugu. Korrikan proiektua aurrera eramateko material berezi bat sortuko dugu, material didaktikoa, infografiak, bideoak, argazkiak, eta holan kirol honetako ezaugarriak erakutsiko dizkiogu Arrigorriagako Institutuko ikasleei. Oraintxe bertan Korrikan diseinu fasean dago, apirilean famili helaraziko diogu Korrikan proiektuaren inguruko informazioa. Maiatzean, lehendabiziko datu bilketa bat egingo dugu, eta hurrengo ikasturtean, urritik abendura tartean, hortze martxan jarriko dugu heziketa fisikoko klaseetan esku hartzea. Honetaz aparte, eta Korrikan proiektuari jarraipena emateko, hemen, Arrigorriagako Mendikosolo parkean, Arrigorriagako Ausartak Txakur-Trail mendi eskola martxan jarriko dugu. Arrigorriagako Ausartak Txakur-Trail mendi eskola aurrera eramateko arduradunak gure herriko graduatuak izango dira. Graduatuak, kirol eta jarduera fisikoko graduatuak. Behin institutuko esku hartzea amaituta eta jarraipena emateko, martxan jarriko dugu abendutik aurrera eskola hau hementxe Mendikosoloko parkean. Gure txakurrekin kirola egiteko txakurkrosaz aparte ere baikiorin modalitatea dugu eta bizikletaren bidez eta antena berezi baten bidez ere gure txakurrerekin bizikletan ibiltzeko aukera dugu. Eta azkenik, Bizkaiko Foru Aldundiarekin eta Bizkaiko Neguko Kiroletako Federazioarekin batera, 2024an, urtarrietik aurrera, jarriko dugu modu pilotuan hemen ere Arrigorriagan. Asmoa da Arrigorriagako eskolarekin eta gurasoen elkartekin batera, tailertxo batzuk, ikastaro batzuk, hastapeneko ikastaroak martxan jartzea Korrikan proiektuari jarraipena emateko. Behin hemen eginda, helburua da Bizkaia guztira zabaltzea.